Izenburu ederreko lanak idazten ditu gure gaurko gonbidatuak. Ostean datorrena gustatu ala ez, bakoitzaren kontura, baina izenburuena ezin ukatu. Antzerkigintzari eta literaturari lotua bizi da, eta aitortu digu biziki azkar irakurtzeko superboterea izatea gustatuko litzaiokela. Irakurtzea baita idazlearen ikasbiderik onena. Soldautaren fenomenoaz, kulturpolitiken nahazpilaz eta antzerkigintza garaikideaz mintzatu da gurekin. Hurrengo geltokian, Mikel Aion. Kaixo, ongi etorriak hurrengo geltokira. Bigarren denboraldiko bigarren saio honetan, Mikel Aion gonbidatu dugu gure faktoriako platora. Mikel Aion itzultzailea ikasketaz, antzerkigilea, idazlea, eta mila plazatan eta saltzatan aritua. Gaur pixkat denetatik, euskal kulturaz batez ere, mintzatzera dator gurera, eta hori, eskerrik asko Mikel etortzeagatik eta tartetxo honengatik. Eskerrik asko zuei gonbidatzeagatik. Bai. Hasteko pixka bat halako biografiaren ibilbidetzoa egiten, zu Laudioarra zara, berez, hemen jaiota hasi zinen, baina gaur egun herritik kanpo, ez? Bizi zara, Bilbon. Ez dakit, herri hau dena den, ez dakit zenolako garrantzia dauka zuretzat. Bueno, naiz eta orain ez naizen hemen bizi, duela 8 bat urte edo joan nintzen Bilbora, baina nik beti esaten dut Laudioarra naizela, eta uste dut betiko izango naizela Laudioarra, ezta? Esan duzu bezala ni hemen hasi nintzen, lagunak hemen ditut, aita hemen bizi da, eta ni ere maiz egoten naiz hemen, oso lotuta sentitzen naiz herri honekin, noski, azkenean ez, umezaroko eta gaztaroko urte eta helduaroko urte gehienak hemen eman ditut, hemengo proiektu sozial eta politiko askotan implikatuta egon naiz. Beraz, ni beti esaten dut, noan lekura noala, beti esaten dute, naiz eta momentu honetan orain hemen ez bizi, beti esaten dut Laudiokoa naizela, ez. Ados. Eta, arteari eta kulturari dagokionez, ez dakit, hastapenetara joango bagina, noiz hasi zinen zu orain, hainbat esparrutan edo ibili zara, oraindik ere bazabiz, baina hori, nola hasi zen harreman hori? Beti kontatzen dut gauza bera, ez? Nik uste dut asko gogoratzen dut, nire lehenengo harremana kasu hortan literaturarekin amaren eskutik izan zen, amak asko irakurtzen zuen, eta gogoratzen dut, ni zaintzen ninduen, eta 15 egunean behin herriko liburutegira joaten zen liburu berri bat hartzera, ez? Eta zaharra ustera, edo irakurritako ustera. Eta ni gogoratzen dut, zaindu behar ninduen, ez? Eramaten ninduela, ni oso txikia nintzen, ez? Eta pixkanaka azten joan nintzen, eta alako batean, klaro, ama ikusten nuen liburuak hartzen, eta nik esan nion, ez? Nik ere nahi nuela liburuak hartu, eta komikiak irakurtzen hasi nintzen, eta koskortu ala, bestelako liburu batzuk ere hartzen joan nintzen, ezta? Eta nik uste dut hori izan zera nire lehenengo harremana nolabait, artearekin, literaturarekin, eta oso gaztetatik ere bai, hori antzerkiarekiko interesa ere banuen, eta gustatzen zitzaidan alnuenean, batez ere Bilbora, edo horrela, antzerkia ikustera joaten nintzen, eta nolabait gaztetatik izan dute harreman hori. Eta gero zu sortzaile edo artista bezala, noiz hasi zen garatzen hori? Lehenengo pausoan ikuste dut, eta izan zala Urruzuno literatur lehiaketarekin, ezta? Hor Eusko Jaurlaritzak antolatzen duen lehiaketa bada, institutoan dauden gazteentzat, ezta? Eta horretzkotan Arkaitzkanok esaten du, ez, berak sekula jaso duen saririk importantena ez dela Euskadi saria izan, edo alako sari potolo bat, baizik eta Urruzunoko saria, ez, oso sari berezia delako, azkenean 20 gazte saritzen dituelako, elkartzen ditu, garai hartan, orain pixka desberdina da, baina garai hartan bidaian joaten ginen Europako herrialderen batera, eta ikustu dut horazi nintzen idazten, horazi nintzen ikusten, nintzela munduan idazten zuen bakarra, ez? Eta euskaraz idazten zuen bakarra, ez? Behar bada ezen afizio bat, ez dakit gaur egun igual ere ez da, baina, garai batean ere ez,
ez zen afizio bat oso ohikoa, 14, 15, 16 urteko gazteen artean, ez, garai hartako Laudioko institutuan, eta orduan, ba, bueno, pixkat arraro sentitzen nintzen, ez, baina, bueno, lehiaketa honi esker ikusi nuen, bazela jende gehiago, eta horrek animatu ninduen pixka bat, ba hori ez, idazten jarraitzera, eta esango nuke hortxe edo nolabait hasi zela pixka bat harremana, ez? Ados, bai, eta bueno, aipatzen genuen hasieran hori Bilbora Mm, bizitzera joan zarela duela urte mm, batzuk. Ez dakit, bueno, autu horren atzean edo mm. badagoen pixkat, orain aipatzen zenuenaren harira ere ez, ba hori pixka bat, ibilbide profesional hori garatzeko arrazoia edo beste motiboren bategatik izan den. Ez, egia esan, badago hori, azkenean, hiri batek eskaintzen dizkizu aukera askoz ere gehiago, ez? Eta e, maila askotan, baina kultur mailan ere bai, ez? Eta orduan nik bai sentitzen nuen, ba hori, ez? Askotan esaten da, ez? Ba, idazteko zer egin behar duzun, irakurri, ez da? Asko irakurri behar duzu idazteko. Antzerkia egiteko zein den errezetarik onena, antzerki asko ikustea. Edo berdin zaite beste dozein arte disiplinatan gauza bera da, ez da? Egon behar duzu, ikusi behar duzu, ikusi, eta horrela ikasten dira gauza asko, ez? Eta, bueno, ba, baina baritzen nuen nolabait, zorionez badoaz gauzak aldatzen hemen ere bai, baina noski hiri batek emate dizkizula aukera gehiago, ez? Eta orduan, ba, bueno, eta hor ere banuela nire bizi modua hortik bideratu nahi nuenez, ba, aukera gehiago izango nituela hirian, ez? Eta gero ere gustatzen zait asko hiria ematen dialako aukera nolabait ni oso persona lotxatia naiz, eta oso barrura begirakoa, ez? Eta niretzat hirian bizitzea erraza da, ba, jendea ez duzulako ezagutzen kaletik, orduan bate dizu aukera nolabait zeure barrura biltzekoa eta hor barruan egotekoa, eta asko gustatzen zait hiritik paseatzea, eta bueno, ba, aukera hori eman zian Bilbok, ez? Mhm. Bai, aipatu dituzu, bueno, Bilbok ematen dizkizun kontu batzuk Laudiok ematen ez Hmm, dizkizunak, ez dakit alderantziz ere bai, badagoen hemen herriak ematen dizun hmm, zerbait hirian topa ezin daitekena. hmm. Bai, nik uste dut herriak beste erritmo bat daukala, ez? Azkenean, bueno, Bilbo ere ez da, Bilbok uste du hiri oso handi eta oso frenetiko badela, baina, claro, Bilbo hiri txiki bat da, edo nahi baldin baduzu herri oso handi bat, baina konparatzen baldin baduzu, ba, munduan dauden hiri erraldoiekin, ba, ritmoa ere ez da oso handia, baina handiagoa da, ez herri batean baino. Eta orduan, nik uste dute Laudion egoten naizenean, eta Laudiora etortzen naizenean, ba, behar bada hori da kontua, ez? Ba, beste ritmo bat, gauza batzuei ba, beste garrantzia bat ere bai, ez? Eta, bueno, zera lasaiago bat, eta nik uste dut hori ere eskertzekoa dela, ez? Eta gero, bueno, jarri dut balantzaren alde positiboan hori, behar bada ez kaletik, Bilbon kaletik zoaz, ez duzu jendea ezagutzen, jendea ez zaitu ezagutzen, baina hori aldi berean ere bada ez, ba, ahobiko zera bat, labana bada ez, nolabait, ba, azkenean, badira momentuak, gauzak eraikitzeko, gizartea eraikitzeko, proiektuak eraikitzeko ere asko ere leku zailagoa da, arrotzagoa da iria, ez? Eta Laudiok edo ez Aiaraldeak oro har, ba, badauka beste zera hori, ez harremanak saretzeko askoz ere ba, errazagoa dela ere, bai, ez? Eta hori gauza ederra da, ez? Bai, zentzu horretan, eta, bueno, kontuan izan da harremana mantentzen duzula Mm. eskualdearekin, eta hemengo ba, kultur, ez dakit, panoramarekin, nola ikusten duzu hori, batez ere kultur panorama Mm. eta euskal kulturari Mm. dagokionez. Ba, nik esango nuke gauzak asko aldatu direla, eta gauzak asko aldatu direla batez ere zuei esker esan dezagun, ez? Uste dute hemen egiten duzuen lanak nolabait sortu duela, bueno, halako ardatz berri bat, ez? Eta ardatz honen inguruan gauza maila kulturalean, ez bakarrik, baina maila kulturalean, ez? Gauza asko mugitzen ari direla, eta jende eskualdean gauzak sortzen dituen jende askorentzat,
erreferente bihurtzen ari dela, aukerak ematen dizkio zuela bertako jendeari ere bai, ez? Bere lanak, bere sormena erakusteko, ez? Eta nik uste dut hori oso garrantzitsua dela, azkenean, lehen esaten genuen horretarako, ez? Komunitatea sortzeko, sareak sortzeko, ez? Azkenean, ia beti arte munduko lana oso bakartia izaten da askotan, ez? Margolaria bakarkari da, edo eskultorea, edo behar bada musikari batzuk ere bai, bakarka, idazlea bakarkari da. Baina azkenean komunitatearen presentzia oso funtsezkoa da, eta azkenean zure lana zerbait esateko egiten duzu, eta zerbait hori norbaiti esateko egiten duzu, eta bidean ere oso importantea da, sortze bidean ere komunitate bat izatea, eta nik uste dut, alde horretatik, esango nuke, gauzak asko aldatzen ari direla, norabide oso interesgarrian, eta pizkanaka ikusten direla ere horren fruituak, ez? Eta alde horretatik nik lehen esan dizut, noan lekura noala, beti esaten du laudiokoa naizela, eta leku denetan esaten didaten edo aipatzen didaten lehen lekua faktoria da eta aiaraldea da, ez? Eta hori da, ni ere, bueno, barrutik ez nolait hartzen naiz horregatik ere bai, ez? Eta gauza polita da hori, ez? Bai, bueno, grazia egiten dit pixka bat, hau, batzutan podcasta dirudiela, edo bihurtzen dela pelota Ja. egiteko, eze, osea, jendeak aipatzen du modu bat, igual komunikabidea, beste saio batzuetan aipatu izan da, ez, osea, eskertzen da, benetan, baina, bai, bueno, hori, grazia egin dit, ze justo aurreko saioan ere bai, jogurinarekin aipatzen zuen, eta, bueno, eskerrik asko, bai, egia da, nik uste dut, ez dakit, horrek behar baduela atzean, edo ez dakit, bueno, kriston lana, ez dut ukatuko ez, hemen egiten dena kriston lana dela, baina egia da eskualde mailan eta Laudion bereziki kultur espazioen falta sumatzen dela. Bai, ikaragarria. Esan nahi dut, Laudion ez dago ganorazko zinema bat, Laudion ez dago antzoki bat, hori da gauza, hori Larria. ere noan lekura noala, mundu guztiek esaten didan gauza bada. Zer, Laudion, oraindik ez dago ez da antzoki bat. Sinestezina da, ez esate baterako hori. Laudion ez daude horrelako espazioak, ez da, non kulturak, ez dago erakusketa gela bat, esan edut erakusketak gela, hori ez, ganorazko bat, erreferente bat, jendeak badakiena erakusketa egiten diena, baduena programa iraunkor bat, baduena norabide bat, baduena hildo bat, ez dago, ez? Eta, wow, hori ia 20.000 biztanle dituen herri batean, Arabako herririk handienean, eh, nik uste dut hori, krimen handi bat dela, ez? Zorionez, horrelako, ez bakarrik kasu honetan, faktoria bezalako leku esan dezagun, ez publikoetan, edo publikoa zelan ezagutzen dugun, ez horretan, zorionez, horrelako lekuek espazioek mantendu dute bizirik, ez? Berdin zaite horbeko, edo gaztetxeak, edo horrelako espazioei esker mantendu da bizirik kultura herri honetan, ez? Eta sortu dira kulturarekiko atxikimendu berriak, eta kulturarekiko interes berriak, eta halako espazioek, ez herritarrek, haien ekimenez, haien lan ikaragarriaz aurrera eraman dituztenak, mantendu dituztenak, eta ez, eta hori eskertzekoa da, baina nik uste dut, ez talde batetik, esan nahi dut, denon diruaz, ez, hemen gabezia handia daudela, eta badela ordua, ez horri buelta emateko, ez. Bueno, bidean daude, antza, Bai, gaztetzea aipatu duzu, gaztetzerik ere zea duela urte orain batzuk ez dago, ja, ez horregatik, dagoena, bai. baina bai, bueno, ez dakit, alako berpiste bat edo gertatuko den espazioen berreskurapen horrekin, bueno, ikusiko dugu, ez dakit. Bueno, hori, ibilbidearekin pizka bat jarraitu, zeren aipatu duzu Urruzuno lehiaketa, ez da, bueno, zure ibilbide luzean edo paroan sari bakarra izan, igartza sariarekin argitaratu zenuen lehenengo novela, gero, bueno, ez dakit beste hainbat etorri dira, Donostiriko kutza saria, edo dena delakoak. Ez dakit zer esan nahi duten sariek zuretzat. Nik hemen daukat diskurso pizka bat
kontra esankorra, ez? Alde batetik uste dut sariek oroar lehiaketak ez daukala inolako zentzurik, ez kulturan argi eta garbi ez dauka zentzurik, ez eta gizartearen inongo esparrutan ere lehiatzeak ez dauka inolako zentzurik, kooperatu al dugunean, ez? Eta elkarri lagundu eta elkarrekin bidea egin al dugunean. Eta beraz, ba, lehia eramana izatea esparru kulturalera ez dauka zentzurik, eta sariketetan ez dauka zentzurik. Ni ere epaimaia izan naiz, epaimaikide izan naiz sariketa batzuetan, eta ezinezkoa da esatea lan hau beste hau baino hobea da, ez? Ez dago irizpide objektibo bat, ez dago. Eta orduan sariketak ez dauka zentzurik. Egia da, ordea, ba, sariketek nolabait kultur sistemaren parte bat direla. Eta normalean sariketak erabiltzen dira, ba hori ez, kanon bat zehazteko, ez, hau da, gutxi gorabehera, ba, zer den, bueno, eredugarri literaturan adibidez, edo zer modak nolabait bideratzeko, eta bar, ez? Gurean, bueno, literatur sistema, kultur sistema oroar ere gauza nahiko berezia da, ez azkenan oso txikia da, denok elkar ezagutzen dugu, eta, bueno, nik beti esaten dut, nik sariketei esker argitaratu ahal izan dut, hemengo nik irabazi dituan sariketak izengabeak izan dira, hau da, epaimaikidek etzekiten norena zen epaitzen ari ziren lana, badira beste batzuk, zinetan epaimaikidek badakiten, noren lana epaitzen ari diren, eta logikoa den bezala horrek badu pisu bat, ezta? Nire ez horrelakoak izan, eta izan dira beti, eta ni horretaz oso harro nago, beste idazle batzue gozatutako epaimaikideak. Eta idazle oso importanteak, ez? Odo, niretzat oso importanteak diren idazleak. Eta horrek, ba bueno, pizka barruan arrotzen zaitu, nolabait, esaten duzu, jo, ba, beste ofiziokide batzuek esan dute, edo pentsatu dute, ba, nire lana ona dela. Onena, ez dut uste, baina bueno, ba, behintzat balekoa dela, ez? Eta justo egun horretan, ba, gustatu zaie ez dakiz zer, eta, bueno, ba, egin duten idearen alde, beste baten alde egin zezaketen bezala, ez? Eta orduan, bueno, niretzat bai izan dira, bultzada importante bat, ze bestela, argi dauka, lehenengo novela ura, niretzat, bueno, oso novela berezia da, ez tiro egin ambulantziei, ba, argi daukat inongo argitaletzek ez zuela argitaratuko, ez? Orduan, bueno, hemen badaukagu, sorte hori, basariketetan ia ez beti, baina bueno, argitaletzeetako ordezkariak ere ez dira egoten, batzuetan, kurioso izan zen nire igartza saria irabazi ondoren, urrengo urtean, argitaletzeko arduraduna, sari horrekin lotuta dagoena, epaimahaian sartu zen, ez dakiz zergatik. Eta bueno, ba, bueno, polita da niretzat hori, ez, azkenean, ba, bueno, irizpidea desberdina dira, ez, argitaletxe batek dituenak, edo beste idazle batzuk zer saritzen duten, edo argitaletxeak zer saritu nahi duen, ba, bueno, ba, behar bada ez dator bat, ez, eta, bueno, ba, nik egin dut bidea horri esker, eta alde horretatik niretzat lagungarria izan da, ez. Bai, pentsatzen dut, bueno, aipatu duzu gure ez literatur sistema txikian guztiek ezagutzen duzuela Mm, elkar horrek izango ditu bere alde onak mm, batez ere gai honi lotuta, ez, sariketa eta lehiaketei eta baita ez dakit igual alde txarrago batzuk ere ez dakit hor bueno, zuk barrutik bizi izan duzun zerbait bezala nolabaiteko tentsioak sortzen mm. diren Bai, azkenean, zalantzari gabe, ez, idazle baten etzairik handiena, esaten da, beste idazle bada, ez, eta egia da, bueno, ba, azkenean artearen munduan badago egoak daude, esan dut egoak daude mundu guztietan, ez, eta egoa berez ere ez da gauza bat txarra, ez, baldin eta ondo bideratuta baldin badago, ez, azkenean, bueno, ba, komunikatzeko zerbait esateko beti behar da ausardia bat, edo beti behar da esan, bueno, nik uste dut hau esatea importantea dela eta beraz esango dut. Eta, bueno, ba, hor, egoak ere badu bere papera, ez, nolabait. Baina egia da gero, ba, bai, ez ikusi asko egoten dira, nik adibidez, bueno, gero, hau igual nire teiatuaren kontrako harria botatzea da, ez, baina gero bukaera aldera egiten dituzuen galdera horietan, ez, ikusten baldin badituzu, ez dakit idazle bati beti galdetzen baldin badiote, ba, esan liburu bat,
Ez eta niri grazia egiten dit, ze euskal idazle batek sekula ez du beste euskal idazle baten liburu bat gomendatuko ez askota. Ez da egia, batzuetan bai Bai. noski eta geroz eta gehiago. Nik uste dut ere gauzak zorionez aldatzen ari direla eta esango nuke datozen beste belaunaldi batzuek badutela hori ez, irizpide komunitario hori presenteago eta kolektiboarena, eta ari dira sortzen ekimen batzuk oso interesgarriak maila horretan, eta nik uste dut, pixkat ikusten ari garela, ba hori, kooperatzearena askoz ere interesgarriagoa dela, ez? Orduan, Mhm. bueno, badira horrelako zerak, baina hori ere atzean, esango nuke atzean uzten ari garela, edo nahiko nuke hori Mhm. pentsatu, ez? Bai, bai, izan daiteke, osea, susmo hori igual ez Mm, gazteen artean badagoela nolabaiteko kooperaziorako edo elkar mm, ez dakit, hori lehiakortasun hori alde batera ustearena, igual orokortza da eta gero mm. denetarik ere egongo da. Bueno, Eske, badira hor adibide batzuk, ez? Nik, ba hori ez, Urrusunoko sariketarekin lotuta segitzen dut, ez? Eta egoten naiz irabazten duten gazteekin, ez? Eta hor, ba, azkeneko urteetan, adibidez, ba, B banda sortu da, ez? Literatur munduan. Eta niretzat oso bide interesgarria daramate, ez? Ba, nolabait, idazketa kolektiboa ere lantzen dute asko, argian argitaratzen dute zutabe bat, ezta, argi aldizkarian, eta denen artean nolabait sinatzen dute eta idazten dute, eta hori uste dut oso gauza interesgarria dela, edo orain gutxi ere, ba, izanenga deitzen dena beste aldizkari bat sortu dute, horiek baino gazteagoak dienak, ez, eta haien lanak bakarrik argitaratzeaz gain, ez, aukera ematen diete, edozein gazteri, bidaltzeko lanak, eta argitaratzeko, eta uki dezaten euskarri bat, non haien lanak ezagutzera eman, eta ostras, ba, bueno, badira esango nuke hori, ez? Eta nik beti aldarrikatzen dudan gauza bada, ez? Literatura oso bazterreko, gero eta bazterrerago dagoen gauza bada. Zergatik, ba, balio soziala galdu duelako, azkenean. Eta nik uste dut hori dela, bueno, galdu ez dakit inoiz izan duen balio soziala handirik behar bada beste disiplinarik edo existitzen, telebistarik existitzen ez zen garaian, edo ez dakit ez, baina azkenean da hori, nola literaturak zentralidadea irabazi nahi baldin badu, kolektibotasun hori, balio sozial hori berreskuratzea importantea da, hau da, denok sentitu behar dugu literaturak ekarpena egiten diola gure komunitateari, ez, ba, pentsatzeko gaiak ekartzen dizkigulako, pentsatzeko moduak ekartzen dizkigulako, ematen digulako, edertasuna ematen digulako, eta hori gauza importantea da. En fin, ez, eta nik uste dut, bueno, ba, bide horretatik lantzen ari direla gauzak, eta espero dut bide luzea egitea, eta aldaketak ekartza horrek. bai, bai. Bueno, ari ginen sariez eta hitz egiten, ez dakite sarien logika horren kanpo, edo nola ulertzen duzuzuk arrakasta zer Mm, den. mm. Ba, egia esan, azkenean, bideratzen dugu asko, ba, adibidez, ez, literaturan hori, ez, sarietara, ez, arrakasta lortzea, eta azkenean denok erortzen gara horretan pizka bat, eta fokoa zure gana giratzen da sari bat irabazten baldin baduzu, ez da. E, baina ez dakit, nire zait hori gehiegi interesatzen, ez? Ba, orain nire azkeneko liburu, antzerki liburua, ez? Ba, Euskadi Sarietako finalistetako bat izan da, ez? Bik, argi neukan, enuela irabaziko, hainbat arrazoirengatik, baina besteak beste, ba, antzerki liburua delako, eta, bueno, ba, 2000 eta ausardia handia behar du epaimaiak antzerki liburu bat izendatzeko 2024ko libururik onena, ez? Ba, bueno, eta egia zen lasai nago horregatik ere bai, ez? Osea, ez zait interesatzen irabazitzan manu, segurazki deituko zidaten hainbat lekutatik, elkarrizketa egiteko, eta zaitzen, ba, ez da interesatzen zaidan gauza bat, ez? Niretzat, eta baita ere antzerkiaren bidetik, ez? Gehiago interesatzen zait komunitate lan hori, ez? Eta niretzat arrakasta oso lotuta dago, em, jendea hurbiltzen zaizunean eta esaten dizunean zure lanak eman diola zer pentsatua, gogoratzen dut orain guri askotan gertatzen zaigu, ez, ba, Pizti Faktorian antzeslanekin, ez, baina gogoratzen dut gazte batek Gasteizen estrenatu genuenean hau ez da gerra bat antzeslana, eta gazte bat joan zen, ba, zehar aktore baten laguna zana edo ikasle izan zana, eta
sekula antzerkira joateko ohiturari bat ere ez zuena, ez? Eta gero esan zion, ez? Esan zigun nolabait, jo, piztu dit gogoa, osea, ikusi dut antzerkiak ze balio Mhm, sozial daukan, esan zuen, ez? Eta piztu dit gogoa, joateko gehiagotan antzerkira, ez? Eta nik uste dut, ez dakit, olako gauza direla ni betetzen nautenak eta arrakasta itzela da, niretzat hori, ez? Persona batek esatea, ostras, badut gogoa berriro antzeslan bat ikustera joateko, ez? Jode, azkenan hori da, ni ustez arrakasta, ez? Komunitatean eragin bat izatea, ez? bai, hori justo esan duzu, kulturaren ikuspegi komunitario Mm, batetik horrek zentzu handia dauka, ez? Arrakasta horrekin lotzeak, baina kulturaren ikuspegi komertziala batekin mm, badauka lehen aipatutako sariak, mm, aretoak betetzea, mm, mm. sarrerak saltzea eta sold out Bai, egitea. Hori, bueno, batez ez literaturan zaila izaten da, ez doa hortik, musikan gertatzen da gehiago, bai, eta bai, baina literaturan ere adibidez egiten da, ez? Eta oso modan dago gezur handi bat, ez? Esatea, liburuaren ez dakiz zenbat bai, garren fikzioa, edizioa eta ez dakiz zer. Eta ez da egia, porque ez dira edizioak eta dira berez teknikoki, baina berdin da, ez? Berrargitaratu egiten da, bai. baina lehenengo argitalpenaren oso ale gutxi egiten Bai, dira. tirada txikiak dira, eta Eta bigarrenarena are tirada txikiagoa, ez? Eta da estrategia komertzial bat esateko hiru zera agortu dira, hau da, laugarrena, edo bosgarrena, edo seigarrena. Eta nik uste norabide, osea, bide horretatik ez zela mhm, oso urruti, ez? Eta aipatzen zenuena, bueno, musika, bueno, orain soldautaren bai, kontuarekin, ez? bai, Eta, ez, adibiderik igual argiena eta, bueno, azken aldian horre puri-purian da biena da zetak musika mm, taldearen mm, kasua, mm, Aitor Sarmientok ere egin ditu mm, pare bat sold out, eta hori zin egitea hau izango dela azkena eta esperientzia hau errepikazina izango da, eta sarrerak agortu eta ordu gutxietara beste data bat mm, iragartzearena. Bueno, hori, zetaken ikusi dugu Nafarroa arena mm, betetzea, gero Iunbe, aurrengo urtean izango da San Mames, eta beste aldean, eta orain literaturan, bueno, duela gutxi ikusten genuen, onda Maika Akademia, literaturzalen akademiak, etengo zuela bere jarduna, ezinezkoa mm, zitzaielako, mm, horrekin aurrera jarraitzea, ez delako bideragarria, ez dakitza irakurketa egiten duzu mm. zukor. Bai, nik uste dut, azkenean gero eta espektakuluaren aldeko norabide bat daramagu, ez? Nik beti esaten dut, zer falta da? Kultur politika bat falta da. Ez daukagu kultur politikarik. Zan nahi dut, gure herrialdean ez dago kultur politikarik. Euskal Herrian ez dago kultur politika bat, ez dago norabide bat, ez dago programazio bat, ez daude hildo batzuk, ez ditugu egitura nazional kulturalak, ez daukagu zentro dramatiko nazional bat, ez daukagu berdin zait, ez daukagu liburutegi nazional bat, Mhm, nolabait esateko, ez daukagu mila gauza, ez daukagu zine akademia nazional bat, eta ez dago, daukagun gauza bakarra dira politika ekonomikoak eta horiekin lotuta politika turistikoak. Ez? mhm, Eta orduan kultura nolabait ere bideratzen da bide horretatik. Eta, claro, hor zer nahi dugu jende askorentzat eh, rato bat bakarrik iraungo duen zerbait eta bere horretan agortuko den zerbait, ez? Eta ez duena utziko ezer, ez duena piztuko ezer, ez duena kontatuko ezer, ez duena bideratuko inora, ez duena ekarriko beste zer, ez? Eta horre, nik uste dut, osea, hondamendi erabatekoa da hori, eta ondoratze erabatekoa, are gehiago kultura eta hizkuntza minorizatu gurea bezalako, kultura eta hizkuntza minorizatu batentzat, ez? Nik ez dakit noren kontra lehiatu nahi dugun, ez? Eta aipatzen zenuen polemika, beti hau polemika, ez? Etaken kontuarekin, eta bar, ez? Eta zerbait esaten duzu, eta orduan esango dizute, ez? Hori da, inbidia daukazulako, eta en fin, ez, dena sartzen da logika horren barruan, ez? Ematen du inbidia izan behar duzula, ze zure helburua izan behar du soldat bat egitea alako estadio erraldoi batean, eta ez da nire helburua, eta ez dute inbidiatik hitz egiten, eta esango dut kasu honetan,
adibidez, ez, zetaken kasuan, nik uste dut, behar bada, erru gutxien haiek daukate, ez, peiok dauka, esan nahi dut. Da horrekin zer egiten dugun, zer bihurtzen dugun momentu hori besteok esan nahi dut, edo, bueno, nolabait hori bultzatu nahi duen jendea, ez? Horren atzean dagoen instituzio publikoa, hori bultzatzen dagoen gaztea, esate baterako irrati zera, ez? Eta horren atzean dagoen mekanismo guztiak, eta nora eramaten dugu, ze interes dagoen, zergatik irekitzen dituen teleberriko, zera, ez? Informatiboak, ez dakiz zer. Eta azkenean, non jartzen dugun, eta non jartzen dugun ere bai ez bakarrik esan dezagun eskuineko jendeak, baita eskerreko jendeak, ez? Nola jotzen dugun bapatean, nola jartzen digun hori dela gauza eredugarri bat, horrek salbatuko duela euskera, horrek salbatuko du euskal kultura, eta claro, osea, esan edut, azkenean, ahaztu egiten dugu euskal kultura, edo euskera, edo nahi duzuna, salbatuko dugula komunitatean, eta oinarri bat baldin badaukagu. Eta azkenean, egun batean samamez betetzeak, edo bi edo hiru egunetan samamez betetzeak, hurrengo egunean, samamesera doan persona horiek guztiek ez badute haien herrian egitarau bat musikarekin edo berdin zaizerekin ez badituzte aretoak joateko ez badute orduan ezkoa senyora azkenean, ez? Bai, nik ez dakit horren atzean dagoena da horrelako konplexu batzuk ez ditugula gure herriaren eta gure kultursistemaren tamainarekin ahazten zaigula batzutan, osea, bueno, nik ez daukat argi ere ez dut esango euskal kulturak ez dituela behar zetak bezalako taldeak behar bada bai, baina, bueno, ez dakit ere zein da oso ondo horren funtzioa edo Mm, helburua askotan hitz egiten da ez euskal kultura nazio artera ez proiektatzeaz, baina eske arazo oso sendoak ditugu maila asko txikiago mm. batzuetan, ez da? Bai, oinarrian, azkenean oinarria daukagun bezala. Eta arazoa hor dago. Bai, nahi dugu izan kultura estandar bat, ez? Nahiko genuke Hegemonikoa. izan Finlandia, edo nahiko genuke izan Norvegia, edo nahiko genuke izan, ez, holako kultura bat, non ez dagoen arazoi, baina realitatea ez da hori. Eta ez dakit noragoa zen, osea, hor lehiatzeak ez dauka inolako zentzurik, beti galduko dugu. Zena dut, ja ez da kultura txiki bat garela. Finlandia izan daitekeen bezala kultura txiki bat, edo ez dakit, ez? Olako herrialde Mhm. txiki bat, bueno, Finlandia oso txiki, baina, bueno, en fin, ez? Olako herrialde txikiago bat. Ez, arazoa da kultura minorizatu bat garela. Eta orduan, argi eta garbi horren atzean, ez? Eta euskaraz egitearen eta euskal kultura bultzatzearen atzean, bueno, autopolitiko batzu dauden. Ekina. Eta espazio bat okupatu nahi bat dago. Eta, bueno, nik uste dut bidea noski oinarrietan dagoela, eta komunitatea sortzean, eta bar, bestela ez gara ezerrekin lehiatuko. Eta berriro diot, iruditzen zait hori denok espektro politiko osoak barneratu beharko genukeen zerbait dela, ze ez dute, uste dut, erraz erortzen gara, ez? Claro, denoi atatzen zaigu zera hori, ez da gizen bate, San Mames bete ditugu euskarazko ikuskizun batekin, ja, baina, hostia, horrekin bakarrik, desde luego, ez goaz inora, ez? Ez. Eta gero nik uste dut, osea, azkenean, pop kultura, esan dezagun, ez? Eta, bueno, zetak adibidez, ez? Pop kultura da, nik uste dut, herri baten garapenean, oso importantea dela. Nolabait, pop kulturak egiten duena delako, bueno, hartu kontzeptu batzuk, ez direnak bereziki errazak, behar bada, ez? Hartzen ditu nolabait, abanguardiatik, zein herri tradiziotik, ez? Gure iraganetik, eta gure etorkizunaren proiekzio horretatik, ez? Musikaren kasuan argi dago, ez? Zetakek hori egiten du. Ni beti jartzen dut adibidea, ez? Bad Bunnyk hori egiten du, ez? Bere azkeneko lanean ere bai, ez? Hartzen ditu abanguardiako soinu batzuk, ez? Batez ere elektronikarekin, sintetizadoreekin, soinua sortzeko modu berriekin lotuta dauden kontzeptu batzuk,
Inkluso kontzeptu politiko batzuk, ez? Bat baniren azkeneko lanean bezala, ez dakit, gentrifikazioaz, eta halako kontzeptu batzuk, behar bada ez direnak, konplexuak direnak, hartzen ditu herri tradiziotik ere bai, ez? Gure iraganetik, uste duguna baino konplexuagoak diren ere bai, ez? Prozesu batzuk, edo behar bada ahaztuta geratu diren gauza batzuk, eta orduan bi hoiek nahasten ditu, eta ematen dizkigu denoi, gehiengoak ulertzeko moduan, ez? Mm. Pop kultura hori egin du beti, eta hori egin behar du, eta hori egingo du, eta positiboa da hori egitea. Baina pop kulturak ezin du izan abanguardia, ez? Espektakuloa hutsak ezin du izan ezeren abanguardia, ezin dugu esan, hau da bidea, honek markatzen digu Mm. bidea, ez honek ez digu markatzen bidea, ez? Osea, markatuko digute beste gauza batzuk bidea, eta jartzen dugu zetaken gainean alako pisu bat, ez daukana zentzurik, ez? Eta Mhm. niri askotan ere bai, pena ematen dit, orain dela gutxi Peio reparazen elkarrizketa batean, berak galdetzen zioten, bere ilunbeko kontzertuan zergatik erabiltzen zituen kaskoak. Eta bere erantzuna zen, bueno, gauza berritzailea delako, gauza polita delako, jendeari inpaktua egiten dialako. Claro, orduan esaten duzu, niri pena ematen dit, ez? Berak ere ez daki oso ondo zergatik erabiltzen duen. Baina, claro, hartzen du gauza bat, pizkat abanguardista dena, nolabait, ez? Eta erabiltzen dena, ez? Antzerkian asko erabiltzen da, eta bueno, berak ekartzen du, eta ematen dio nolabait, jende izugarri pilari, eta bueno, hori polita da, ez? Gero jende horrek behar bada kode hori nolabait ulertzen du, eta gauza abanguardistago batean gero erabiliko ditu kaskoak, eta lotura egingo du, eta bueno, hori polita da, ez? Baina ez dezagun bihurtu hori nolabait zerbaiten azalpen, edo ez dauka azalpenik. Claro, bai, ez dagoelako behar bada planteamendu artistiko Hori da, bat horren hori da, atzean, hori da. dagoena da, hori teleberrian edo gaur egunean albistegian agertzen denean kontzertuaren, ez, albistea esatea, eta bide batez kaskoekin Bai, ari ziren. Bai, bai. zentzu horretan, Benize Mm, musikariak mm, jakinen dauka artikulu bat, bueno, deitzen da Euskal Musikagintza SL, pentsatzen dut, bai. irakurri duzula, berak esaten zuen, hain justu hori, ez, euskal kulturan mainstreamak ez, osea, ez dauka zentzurik, ez da bidea, eta beste kultur sistema hegemonikoago batzuetan, bueno, ez dakit, onartu dezakete izatea, bueno, ez, izatea Aitana, izatea Hardfighter, izatea, eta hori guztia mainstreamaren abanikoan sartzea, hori guztia, ez dakit Los 40, Mm, baina, ez dakit, Spotifyko zerrendarik entzunenetan egotea gure kultur sisteman hori ez, osea, bidera ezina da. Bidera ezina da, eta gainera, geure buruari egin beharko genioken galdera ere bada, kultur sistema hori nahi dugu. Osea, esan nahi dut, Mm. zertarako nahi ditugu errepikatu besteek egiten dituzten gauzak. Claro, gurean gertatzen da, hori egiten baldin badugu, kultura minorizatu bat garenez, beti joango garatzetik, zergatik. Ez ditugulako beste kultura dituzten baliabideak. Eta azken batean, espektakulo horien atzean zer dago? Dirua Bai, dago. Ez bai. dago askoz gauza gehiago, esan nahi dut, dirua dago. Eta beti atzetik joatea, nire garaian ni gaztean nintzenean asko esaten zen, behar dugu euskeraz regetoia, ez? Eta euskaraz regetoia izateak salbatuko du euskera. Esan nahi dut, regetoia euskaraz ongi etorri nahi Bai. baldin baduzu, baina horrek ez du euskara salbatuko. Ez, eta ikusi dugu gaur egun Hori badaukagu da, reggaetoin hori da, euskaraz. iritsi da, ez? Azkenean, ez? Garai hartan, goratzen dut, ez? Eta bea puertak zeuden honen inguruan, ez? Eta esatu duzu, bueno, iritsiko da hori ere, bai, nolabait iritsiko da berandu, zera txikia garelako, iritsiko da momentu batean, baina hori ere ez da izango euskararen salvazioa, ez? Osea, daukagu kriston obsesioa, eta azkenean, gauza horiekin, ez? Eta azkenean, nik uste dut, jendeak, nolabait, euskarara etorriko da, edo euskarara joango da, osea, lehen esan duguna, posizio politiko batetik, ez? Bai. Politika ulertuta, maila zabalean, ez? Eta azkenean horretarako, behar ditugu jendea barrutik mugiaraziko duten dituzten gauzak behar ditugu eskaini, egin, sortu, pentsatu eta dena dalakoa, ez? Eta bide hori iruditzen zait askoz ere interesgarriagoa eta ez merkatu batean lehiatzea, ze azkenean ere biharko Euskal Herri horretan non ja gure hizkuntza ez den minorizatua izan, jarraituko du txikia izaten, baina ez minorizatua ez dakiz zer, hor ere zertarako nahi dugu
izar mundial bat, diru pila bat mugituko duena, herrialdeko baliabide guztiak bideratuko dituguna, zertarako, osea, esan nahi dut. Mm. Horrek ez du komunitatea sortzeko eta trinkotzeko balio, beraz, nik uste dut ez dela bide oso interesgarria. Bai, ados. Bueno, antzerkira ingo dugu pizkat salto, bada igual zuk gehien azken aldian, Mm, ez? Mugitzen zaren eremua edo, baina jarraituko dugu ere pizkat, ba, ez dakit, kultur politikez eta hizkuntza politikez ere hitz egiten, ze, bueno, duela gutxi ikusi dut, sare sozialetan argitaratu zenuen, Bilboko udalak antolatzen duen zirkuitua ez dut deitzen dela, bai, bai, bai. antzerki zikloa, orain Mm, udazken neguan izaten dena, bueno, zirkuito horren edo ziklo horren programa. Bilboko hainbat auzotan, mm, ez, egiten dena, eta bar. Eta ez zegoen, bueno, euskara zegoen bakarra izen programaren eta zikloaren izenburuaz, obra guztiak, ez da, osea, badira batzuk, mm, gaztelaniaz daude, zer dago horren atzean, mm, bueno, argi dago, ez, hizkuntza politika falta ikaragarria eta kultura politika falta ikaragarri bat, aipatzen ari ginena, mm. baina ez dakit, osea, Hori, kezkagarria da, ezta? bai, oso larria da, eta, bueno, kasu zehatz honetan, gainera Bilborena eskandaloa da, udal Euskararen ordenantzarik ez daukan, udal bakarrenetako bada, eta hori eskandaloa da. Baina horrez gain, ni saiatzen naiz, aldian egiten dut, bueno, ba, programazioak begiratu, kultur hori, antzerki munduk programazioa begiratu, ikusi, antzokia handietan ze hizkuntzatan programatzen den, eh, egiten dugu ere bai, bueno, gero gu gaude ere bai kaleko arteen elkartean, ez, eta hor ere egiten dugu iaz hasi ginen, kaleko programazioan, ez, kaleko jaialdietako programazioan, ba, gauza bera egiten, ez, hizkuntza irizpideak zeintzu ziren ikusten, ezta? Eta hizkuntzaren erabilera zein zen ikusten, ez? Eta datuak niri benetan iritsi zait jendea egia da gauza oso gure kultura minorizatuaren barruan, ba, bueno, azkenean ere antzerkia eta literatura eta ez dakit zer oso gauza bazterrekoak dira eta ia inori ez zaizkio interesatzen eta hori horrela da, ez? Baina eskandalu ikaragarri bada, ze gutxi eta ze lotxa gutxirekin eh, osea, euskarak ez daukan inolako lekurik antzoki publikoetan, ez? Jaurlaritzak badauka behatokia, Bai. kulturaren behatokia izeneko tresna bat, eta hor, aldian behin, uste dut zeian behin, argitaratzen dituzte, ba hori, aurreko zeileko estatistikak eta hizkuntzari egiten diote kasu horretan, ez? Eta trampa bat egiten dute, ez? Eta, bueno, hau jaurlaritzako arduradunekin ere noizbait eztabaidatu dut, ez? Eta zute ez, programatutakoaren ehuneko 50 piku da euskaraz, antzokietan. Zatuzu, bai, baina, klaro, ehuneko horretatik zenbat da aur edo familientzako zenbat dira ikuskizunak. Gehienak, zorionez, gehienak euskaraz izaten dira, naiz eta oraindik gaztelaniaz ere programatzen den, eta Bilbon esate baterako asko programatzen den Hau, aurreentzat gaztelaniaz. Eta niri hori iruditzen zait, bai. nik ezin dut hori ulertu. Baina, karo, estatistika horiek oso puztuta daude, batetik horregatik, ez? Sartzen dituztelako, eta karo, helduentzako eskaintza da, oso txikia, eta gero egiten duten beste trampa da nolabait, ez kontuan hartu, eh, herri edo populazio handieneko zeretan zein den programazioa, ze, klaro, ez da gauza bera programatzea adibidez, oi hartzun eredugarria zentzu horretan, eta programatzen dute antzerkia beti euskaraz, ez da. Ordan, klaro, horrek puzten ditu, Ja. ez, eskutatzen ditu Bilbok edo Gasteizek, edo Donostiak, edo ez, olako, edo Barakaldok, edo alako, edo Irunek dituzten programazioak erabat erdaldunak, baina erabat, gainera ez erdaldunak. Ze, hau da, gauza bat, ere bai, ez dudana oso ondo ulertzen, ez? Programatzen dituzte gauzak gaztelaniaz, ekartzen dituzte antzerki konpainiak Espainiatik, eta gero, nik ez dakit, eta antzerkian asko erabiltzen da, nik, bueno, saiatzen naiz bidaiatzen dudanean, Europatik, eta saiatzen naiz beti antzerkira joaten. Eta oso ohikoak dira, bueno, sobretituluak esaten zaiez, gain tituluak
zera, ez, azpititula bezala bai. pelikuletan, oso ohikoak dira. Eta hemen ez dira erabiltzen, esan nahi dut. Ekarrezazu Alemaniatik konpainia aleman bat, eta jarri azpititula operan bai, baina beste zertan ez dira erabiltzen. Mhm. Eta gauza bera egin liteke ere bai, euskarazko antzerkia programatzen baldin baduzu, pues jarri azpititula nahi baldin baduzu gaztelaniaz. Baina da, barbaridade bada, eta jendeak ez diolako kasu handirik egiten, baina bestela, urratzen ari dira, nik uste dut, osea, legeren bat urratzen ariko dira seguro, ze ez da normala. Atera nahi zuen jaurlaritzak dekretu bat, nolabait behartzeko udalei programatzen zutenaren 130 antzoki, ez, udal antzokiei, programatzen zutenaren 130 euskeraz izateko. Eta esaten duzu, bueno, ondo. Baina, claro, pentsa esan, 2025 Ja, bostean gaude. bai, bai. Ez dago dekretu bat Ja, esaten diena, oi, aizue, behintzat, claro, 130. eta esaten duzu, eta gero hori, 130, hombre, 130, Ja, esan nahi dut, ez dakit. bai, bai. Orduan, karo, dena da, benetan da eskandalo bat, ez? Eta azkenan erortzen da, eta haiekin ere, ez, programatzaileen esku geratzen da ere, bai, karo, programatzailea ere, batzutan bihurtzen dugu etxaila, baina ez da etxaila ere, ez, badira programatzaile asko nahiko luketen nagia programatu, baina, karo, programatzailearen gainetik dago politikari bat. Bai, bai. Eta gainera politikari bat, herriko politikari bat, ze lehen esan dugu, ez ditugu egitura nazionalak, nolabait irizpide nazional batzuk ere ezarriko dituztenak. Eta orduan, klaro, da, desastre bada, ez? Eta nolabait haientzat edo herrietako programatzaileentzat ere eredu diren hiriburuetako antzokia handiagoa, programazio handiarekin, ikusten duzu, baina super baztertuta, Arriaga antzokian gertatzen dena, ere da, eskandaloa da, euskeraz programatzen baldin badute zerbait, gainera, aste baruan jartzen dute, Ja, jo, eta nik ez dakit inor ez dagoen lotxa pizka daukanik, ja, baina bai, osea, hori pasada bat. erakusten duena da, hori lotza falta ikaragarria. Gero, aitzaki merke bat dela, ez dela kalitatezko sorkuntzarik egiten edo ez dakit, hori uste dut, behin Baionako alkateak Mm, ere esan zuela, mm, ez dela euskarazko kalitatezko antzerkirik, jakin nahiko nuke nola heldu den bera, ez, ez dakit ondorio mm, horretara euskararik mm, ez dakienean, zikieran, eta bai, uste dut pizkat desfasatuta dagoen mm. zerbait dela. Bai, erabat, gainera, absurdoa da hori esatea. Batetik, eta nik hau beti esaten dudan gauza bat, esan dut, euskeraz daude kalitate gutxiko lanak, Bai. bai, asko, nahi baldin baduzu esan asko daudela, ba esan asko daudela. Gaztelaniaz, etorren beste, osea, Bai, esan bai, nahi bai. dut. Azkenean da, eta ez bai honako alkatea, nik hau entzun diot horrela iradokitzen, jaurlaritzako Mhm. kultura arduradunei, eta bar, ez, esaten diezunean, esaten dizute, baina zer nahi duzu, kuotak ezartzea, eta orduan jendeak esango du, hori dela, euskaraz jarri dutela bakarrik kuota hori betetzeko, ez? Ani pentsatzen bar, ostia, zorionez, feminismoak gauza asko erakutsi dizkigu, eta horietako bat da, hau, ez da? Osea, zan dut, gizon hori hor dago gizona delako, eta ez Mhm. zera daukanako. Orduan, logikamente, beharko dugu, hori orekatzeko beharko ditugu politika batzuk. Eta horren ordez doan emakumea erdipurdiko zera bat baldin bada, ba erdipurdikoa da, gizon hori egonda bertan 500 urtez Bai, erdipurdikoa bai. izaten, Edo hori ez? baino Osea, esan nahi gutxiago. dut, ari zara programazio bat egiten gaztelaniaz, eta nik hala esaten dut, gainerako programazioa oso erdipurdiko programazio bada. Orduan, ez da ezer gertatzen zure erdipurdiko programazio hori euskaraz baldin bada. Erdipurdikoa izango da berdin-berdin, baina bintzat izango da euskaraz. Bai. Ze, claro, hemen dago gauza bat oso oinarrizkoa eta nik uste dut, nik oso ondo ulertzen dut. Esan nahi dut, nire gurasoak kanpotik etorritakoa dira. Nire etxean beti hitz egiten da gaztelaniaz. Nik askotan esaten dut, segurazki gaztelaniaz sortzeko erraztasuna handiagoak izango nituzke. Nire ama hizkuntza gaztelania delako. Baina, ohartzen naiz non nagoen, eta esaten dut, nik gaztelania sortu nahi baldin badut, mundu erdia daukat gaztelania sortzeko.
nik antzerkia egin nahi baldin badut gaztelaniaz, eh, Valladoliden, Sorian, Madrilen, edo ez dakit non, Badajozen programatuko naute, edo Mexikon, edo Txilen, edo ez dakit non. Baina, karo, euskeraz, dagoen leku bakarra, hau da. Bai. Orduan, joder, esan nahi dut, gauza ulertzen erraza da, esango nuke, ez? Orduan, claro, okupatzen ari zara ere espazioa, ba, joder. Bai, zentzu horretan, bueno, euskararen autua egitea beti da autu politikoa, ez? Zuk zure sorkuntza lanetan ere bai horrela baliatzen duzu. Zalantzari gabe, nik beti esaten dut, nik ez dut euskararen aldeko antzerki bat egiten, ez dut hori egiten, nik egiten dut antzerkia euskaraz. Mhm. Eta autu horren atzean badago logikamente posizionamendu bat, ezta? Baina ez dut hitz egin nahi euskaraz edo euskaran ez dakiz zer, antzerkitan hitz egin nahi dut gai universalen inguruan aldi berean direlako tokiko gaiak ere bai, ez? Edo tokiko gaietatik abiatu, ba, kezka edo hausnarketa universalak planteatzeko, baina euskaraz egiten dut eta autu hori dago, ez Piztifaktorian, badaukagu irizpide argi bat, eta da Euskal Herrian euskeraz bakarrik antzezten dugu. Deituko baligute, ez da gertatu, baina deituko baligute Espainiatik, ba, espainolez egingo genuke, deituko baligute Inglaterratik, ba, saiatuko gara ingelesez prestatzen kontua, ezta? Hori, gauza normala da, baina hemen guri ez zaigu bururatzen esatea ingo dugu gaztelaniaz. Gaztelaniaz egiten baldin badugu, da kontua hori da, ez? Osea, esango dizute, ez, bueno, bateragarria izan daiteke, sentitzen dut, baina ez da bateragarria, ze espazioa mugatua da. Mhm. Eta okupatzen duzu hizkuntza batekin edo okupatzen duzu beste batekin. Eta nik ez dio zentzurik ikusten espazioak gaztelaniaz okupatze horri, ez? Karo, horrek bihurtzen zaitu jende askoren begietara euskararen militante, gainera extremista bat, ez? Ni ez naiz euskararen militantea, ez naiz euskararen militante extremista bat, ez dut izan nahi, askotan esaten dut, ez erdi txantzetan, erdi benetan, ni ez naiz euskaltzalea. Esan dut, baina, lehen esan dudana, ulertzen dut non nagoen, eta errespetatzen dut non nagoen, eta bertako zorionez, bertako hizkuntza ikasi dut oso txikitatik, eskuz errestasun handiagoa daukat, beraz horregatik, baina landu behar izan dut asko, nire etxean ez delako gaztelania eta egun artean ere, ba, zorionez, bueno, orain pixka gehiago egiten dugu, baina garai batean ere ez, orduan, eh, en fin, argi dago hori oso presente dago, eta gure lanean oso presente dago, eta gero, ba hori, ez, zaituztola, behiratzen zaituzte arraro, baina behiratzen zaituzte arraro horregatik, esaten duzulako, beti ibili behar duzulako esaten hoia izu. Zergatik programatzen duzu horren beste gaztelania, zergatik ez dakit zer. Guk deitu izan dugu antzoki batean baino gehiago esan digute, oie begira daukagu lan hau, ez dakit zer, euskeraz. Ba, ez hemen euskeraz ez dugu programatzen, Antzoki Ja, publikoetako arduradunak telefonoz esan digu guri hori. Zu baina, esan nahi dut. Nahi baldin baduzu pentsazazu hori barrurantza, Ja. baina ez esan. Bai, lotza gabekeriaren, bueno, adierazpiderik, Ikaragarria da, ez? Eta oso lan handia daukagu, nik uste dut. Lan handia dago hor, nahi gabe, ba, azkenan ikusten duzuna zure burua hori egiten. Nahi gabe, Bai. baina, klaro, dira gauza batzuk horren oinarrizkoak, ez? Esaten duzuna, baina hau, ez dugu hau ulertzen, ez? Baina hori, kultur politikarik ez daukagun bezala, euskararen politikarik ere ez dago, ez da existitzen, ez daukagun norabide bat, ez dakigun noragoa zen, improvisatzen ari gara, etengabe, eta azkenean horrekin ez goaz inora, ez. Behar bada horiek dira, bueno, ez dakit, aurrera begirako erronkarik nagusienak zure ustez, edo ez dakit nola ikusten duzun. Herri bezala esango nuke baietz, zalantzarik gabe, osea, herri bezala kultur politika bat ezartzea, ez? Lehen aipatzen zenuen ehun eta hamaika akademiarena, ez? Ito egin dira, burokraziak ito ditu. Horrela da. Eta nola biziraun behar dute, ez? Ni esan dizut, ez? Artekalen nago, edo idazle elkartearen zuzendaritza batzordean ere banago orain, eta ikusten duzu, ibili behar du, idazle elkarteak baditu lau langile, eta lau langile horien lanaldiaren
€180 da, eta hemen ere bizi duzu zuek ere, bai, ez? Diru laguntza eskatzeko, bete beharreko inprimaki, idatzi beharreko txosten, ez dakit zer guztiak idazten, gero horren pendiente ibili, diru laguntzak beti berandu, beti ja ez dukanean inolako zentzurik, gero hori guztia zuritu beharra, ez dakit zenbat mila papel, eta hori da politika bat. Hori da kultura itotzeko politika bat. Ez horrela izan behar du, ez? Mark Fisherrek esaten du, ezkerreko alderdi baten lehenengo egin beharra izango litzateke burokrazia deuseztu, ez? Edo gutxienera eraman. Ze azkenean da, zentzugabekeria izugarri bada. Eta zein da arazoa? Ikusten dituzu nik sekula, eta hau beti esaten dut, eta sekula egin dudan hori eskatzen duzu, ez? Eta antzerkiarekin beti egon behar duzu eskatzen, diru laguntzak eskatzen, eta ez dakit zer. Eta honako batean zenbatu nituen, eskatzen zizkidaten zabatean 15 movida desberdin. Ziurtagiria ez dakit zerrena, txostena ez dakit zerrena, beste ziurtabili bat ez dakit zerrena. Eta erakunde horren buru ezkerreko alderdi bat zagoen. Eta da, rekorra, Eta esatu duzu, ezin du izan. Ezin du izan, osea, bide honetatik ezkoa ondo. Porque denbora gehiago, hori askotan esaten dut, denbora gehiago pasatzen dut txostenak idazten, diru laguntzak eskatzeko, edo nire proiektua zein den azaltzeko, gidoiak idazten baino. Proiektu horietan baino. Hori da, ez, sormen lanean baino, pasatzen dut denbora gehiago burokrazia lanean. Zerbait ez da bilondo. Eta nik uste dut hori dela heldu behar diogun gauza oso importante bada, bestela mundu guztia geratuko da bidea. Bai. Eta, bueno, zakit, burokrazia lanetan ibiltzeaz aparte, eta sormen lan hoietara salto eginda, eta ja, bueno, pizkat elkarrezketarekin amaitzen joateko, zertan ari zara, bai Pisifaktorian, edo pertsonalki, zakit, eskuartean zer daukazu. Bueno, orain egia zen gelditu gabe ari gara lanean, askotan esaten digute, jo, ez da gizema mia proiektu, eta ez da gizema, claro, ez dugu, askotan guk ere ez dugu erabakitzen, ze batean pasatzen duzu, ez da gizema denbora inork ez dizula kasurik egiten, eta saiatzen proiektuak aurrera ateratzen, baina, claro, babesa behar duzu, erakunde publikoa, eta inork ez dizun bat, eta gero batean, ez dakit zenbat proiektu zenituenak hor erdi zera, batean ateratzen da ez dakit laguntza, ematen dizute bestea, eta orduan, karo, mila gauza dituzu, ez? Eta orain egia zen, bueno, nahiko Pisifaktorian ari gara bi proiektu oso interesgarrirekin, ez? Batetik egan egiteko gogoa da. Izeneko, bueno, ikusten ez den ikuskizun bat da, ez? Itxuentzat prestatutako ikuskizun bada, edo ikusten duenak begiak tapatuta biziko duena. Eta oso polita da guretzat ere bai, izaten ari delako prozesu bat, sormen prozesu bat, pixkanaka ari garena erakusten, Gasteizko antzerki jaialdian erakutsi genuen lehenengo satitxo txiki bat, orain errenterian badalabek emandako laguntzari esker aurkeztuko dugu beste urrats bat, gero, bueno, martxoan ere bai, loraldiaren bidez, beste urrats bat etorriko da, gero udan kalera aterako dugun ikuskizun orain aretoetan garatzen ari da, baina gero kalera atera nahi dugu, eta orduan oso polita izaten ari da, eta uste dut lan egiteko oso modu, guretzat behintzat zentzuzkoa da, ez? Sormena joatea pizkanaka konpartitzen, ez? Ze azkenan sormena horrela ere kolektibizatzen da, jendeak ere publikoa ez duzu bakarrik publiko bezala, edo espektadore bezala ikusle huts bezala tratatzen, baizik eta sormenean implikatzen duzu, ez? Erakutsiko dizu zati bat, hitz egingo du zurekin, ikusiko dugu zati honetan, zer funtzionatzen duen, zer ez, gero etorriko da beste zati bat, eta prozesua ikusten baldin baduzu, gero hobeto ulertuko duzu emaitza zein den, ez? Eta, bueno, lan hori egiten ari gara, egan egiteko gogoa da horrekin, oso polita izaten ari da, eta proiektuare polita da, azkenan eskizofreniari buruzko lana da, baina berezitasun hori daukana, ez? Lan hori entzun egiten da, sentitu egiten da, dastatu egiten da, baina ez da ikusten. Eta, bueno, gauza polita da. Eta gero, beste lan bat ere ari gara, ez, pizkanaka, Bartzelonako konpainia batekin, Pagans izena dute, hor ere egin genuen zatitxo bat, Bartzelonako grek jaialdian erakutsi genuen zati bat, eta ere oso gauza polita da, ez, konektatzen
bueno, nahi du bukatu izaten, ikuskizun bat, non gertatuko dena aldi berean bi herritan, bi kultura desberdineko, kasu honetan, hasiko gara behintzat, Katalunia eta Euskal Herriko bi herri desberdinetan aldi berean gertatuko den ikuskizun bat, eta ikuskizunaren momentu batean bi publikoak, bi komunitateak elkartuko dira. Eta konpartitu beharko dituzte gauza batzuk, bakoitzak bere hizkuntzatik. Eta, bueno, hor sortuko dira lenguaia berriak, nolabait, bien artean, bueno, nolabait ikuskizunari forma emateko. Eta, bueno, horari gara ere, hori pizkanaka oso proiektu ambiziotsua da, ia esan oso zaila teknikoki, eta bueno, horretan ere lanean ari gara, beraz, bueno, ez zaigu falta lana, ez? Eta pertsonalki ere, niri pizka bat apartatuta daukat literatura klasikoagoa esan dezagun, edo ez ipuingintza, edo baina badut hor barruan, ez? Eta saiatzen naiz, noizbehinka tarte bat hartzen, poesia idazten ari naiz orain pixka bat, eta bueno, nahiko nuke ere horri leku bat ematea, baina bueno, pixkanaka. Bai, bueno, proiektu interesgarriak ez, eskuartean dituzunak joango gara ikusten eta gehiago jakiten hoien inguruan. Hori, bueno, podcastaren izena hurrengo geltokia da, hori da pizkat, bueno, orain ez lantzen ari zaretena edo, badu nolabaiteko proiekzio bat aurrera begira, baina ez dakit pizkat aurrerago edo non ikusten duzu, ez, zure hurrengo geltoki hori edo. Niri asko gustatzen zait, gero eta gehiago gainera ez, bueno, antzerkiaren munduan oso eroso nago. Iruditzen zaidalako, bueno, azkenean nik ere ez dut bizi izan hori ez, literatura oso kolektiboan bezala, baina antzerkia bai, eta orduan oso interesgarria egiten zait hori. Eta orduan, niretzat oso importantea da, eta orain ireki dugu bidea, bai egan egiteko da honekin ere, konpainiarekin, teatro konpainiarekin ere egin dugu elkarlana, eta orain ez, katalan pagantzekoekin ere, eta niri asko interesatzen zait bide hori, ez? Pistifaktoria bera ere guk askotan esaten dugu, ez? Ez da konpainia klasikoa, da gauza oso ez egokor bat, ez? Garai batean hasi ginen, elkartzen interesatzen zitzaigunean, eta beti gonbidatzen genituen, horre Igor Arzuaga, eta biok hasi ginena hasieran, gero Irati Agirre-Azkonaga ere batu zitzaigun taldera, eta beti gure helburua zen gonbidatzea, edo artista desberdinak ekartzea eta haiekin proiektua sortzea, ez? Eta ni nago horretan oso tematuta, eta uste dut gure hurrengo geltokia hori dela, ez? Elkarlana, ez? Antzerkiaren munduan bakoitzak oso bereari begiratzen dio, eta konpainia normala den bezala ere, bai, askotan, jan behar da, bakoitzak baditu bere mekanismoak oso landuta, eta kosta egiten da sorkuntza konpartitzea, eta batak bestearen gandik ikazta, niretzat hori oso interesgarria elkarlana, eta niri hori gustatuko litzaidake izatea nolabait eguneroko ogia, ez? Beti egotea beste konpainiekin gauzak sortzen. Zaila da, bakoitza baituelako bere mekanismoak, bere maniak, bere egiteko moduak, baina hor ikasten da, hor sortzen dira gauza desberdinak, hor gertatzen dira gauzak benetan, eta nire ustez hori da, elkarlana da, hor daukan hurrengo geltokiaren izena, esango nuke elkarlana dela. Bai, bueno, behintzat badiduri hori ez, hurrengo geltoki ezakit, atsegin bat. Ez da... Espero dezagun, espero dezagun, bai, bidea izatea atseginak gero ikusiko dugu, ez dugu asko hitz egin, baina, bueno, pixka, bai, erredura puntu hori badago hor, oso nekeza da, oso nekeza da, saiatzea, oso gutxietzia sentitzen zara, ez dago, ez bideratzen dirurik honetarako, oso lan prekarioa da, kultur lana oso prekarioa da, oso prekarioa da, gero harritzen da, zer nahi duzu, osea, jendeak ez du irauten eta normala da ez irautea, eta horrela ezin dugu izan kultura normalizatu bat, ezinezkoa da, artistak zaintzen ez baldin baditugu, ez bakarrik artistak baita horren inguruan aritzen den mundu guztia, antzerkiaren mundua mundu oso handi bat, eta teknikariak, eta oso prekarioa, eta espero dut, egia da, gero eta erreago gaudela, eta elkartzen garenean, beti agertzen den lehenengo gaia hori da, zer modu zaude, ez dakizu zer gertatu zaidan, ez dakizu, ez tegunean
honen bilera batean egon zala, ofiziokide bat, ez, eta kulturako arduradun batzuekin jaurlaritzan, ez, eta kulturako arduradunak esan zuen, eske jendeak ez du kultura eskatzen, baitzako arduraduna. Zuk pentsa, ja ez da bakarrik prekariedade ekonomikoa. Bai, da, ez, dagoen edo sozialki ere, edo behintzat instituzio batzuetatik, edo elite batzuetatik Ze leku garatzen ematen ari den zaion, hori, ez? Eta ze diskurtsoa, eta lekutan jartzen zaituen horrek, eta ze niri berdin zait, nik ez dut kobratu nahi banku bateko zuzendari batek bezala, berdin zait. Baina, joder, eman diezaiogun lanari, ez, egiten diren gauzei, daukan balioa, eduki behar duen balioa, eduki behar duen lekua, eta ya está, duintasuna. ez, ez erantzun niri esaten. Bueno, ez dakit hau aurrera atera ahal izango du, ze jendeak ez du kultura eskatzen nahi, kultura arduraduna zara. Ja, bai. Ezin duzu, esan nahi dut, ezin duzu hori esan, ez. Bueno, en fin. Bai. Bueno, ez dakit hori, pizkate amaitzeko eta igual beste aldarte batekin edo amaitzeko. Bai. Ez, bueno, osea, ni ere uste dut gauzak diren Mm, bezalakoak direla eta horietaz hitz egin behar dela bai. horrela eta hala dela. Baina bai, ari gara bigarren denboraldi edo bigarren txanpa honetan nolabaiteko galdera bateria azkar Mhm. bat Mhm. sartzen, ez? Eta bueno, hori galdetu nahi genizun, bueno, lehenik eta behin, hori, liburu bat. Hoi galderak oso zaila dira, ez? Ez dakit, bueno, bat esango dizut, nire asko gustatzen zaidan dramaturgo bat, Sarah Kane, bere obra osoen liburua dago, inglesez dago, gaztelaniaz ere badaude obra osoak, euskeraz Susaren Ganbila bildumak ekarri zituen bi obra daude, bi obra nagusiak, baina, bueno, hori ere oso gomendagarria. Eta asko gustatzen zait antzerkia irakurtzea, eta Sarah Kane oso, bueno, ez zuen bizitza erraza izan, oso gazte suizidatu zen, eta buruko gaitzak, drogekin ere harreman oso gora beratzua, baina oso idazketa potentea dauka, eta uste dut antzerkia irakurtza oso gauza ederra da, eta hor utziko nuke ere, gomendio hori. Ados. Eta musikara salto eginda abesti bat. Enaiz, egia esan enaiz bereziki musikazalea. Baki gauza raroa dela, baina esango izkizut, hemen igual, trampa ingo izut, bi esango izkizut. Batetik, egan egiteko gogoa da hau prestatzen, kanta bat, Igor Arzuagarrena, Eroa izena duena. Asko gustatzen kanta bada, eta asko entzuten ari naizen azken aldian, horregatik ez, pieza honen oinarrietakoa delako kanta hori, eta oso abesti polita da. Eta beste unak guztoko, Gae Tempesten kontzertuan izan nintzen, eta More Pressure adibidez kanta oso derra da, eta zuzenean ikustea ez pizkat hori ez, spoken word estilo hortan, eta poesiarekin oso lotua ez, eta zuzenean ikustea gauza derra izan zen egia zen. Hemen pak berean sartu ditugu filma, telesaia eta antzeslan bat, horietako hiruren artean. Vale. Espero dut galdera hau denei egitea, eta antzeslanarena gehitzea bakarrik niretzat, eta denei, espada, ea norbaitek antzeslan bat esaten duen. Nik hemen ere ingo dizut trampa, eta bi esango izkizut oso azkar, eta biak entzun gai daudenak, horrela jendeak aprobetsatu dezake, bat Deja Vu konpainiaren itzulera lana da, oso lan ederra da, kriston zaindua, oso lenguaia oso modernoekin, oso garaikideekin, eta izugarri gomendatzen dizuedana, ja biraren zatia handiena egin dute, baina oraindik badituzte emanaldiak, eta oso pieza ederra da, eta hori niri gustatzen zait beste sortzaile batzuen, hemengo euskal sortzaileen beste piezak gomendatzea, eta nik hori gomendatuko nizueke, eta gero igual gu ere soinuarekin eta asko lantzen ari garenez, guretzat nahiko referente dira Rimini Protokol da Alemaniako artisten zea bat, kolektibo bat, eta badut The Walks izeneko pieza bat, eta da app bat, mobilera jaitzi alduzuna, badago app dendetan, The Walks jarrita, eta dia paseo batzuk, esate dizu ze lekutara joan baduzu, parke batera joan, edo semaforo baten aurrean jarri, eta mate diozu, eta entzuteko antzerkia da, eta oso polita da, eta edo zeinek jaitzi dezake, mugikorrera, eta
eta egin. Primeran. Bueno, hau ja pixkat ez bakarrik kultur gomendio bezala. Mm. Aiaraldeko txoko bat. Mm. Ba, niri bizikletan ibiltzea gustatzen zait, eta esango dizut igual Urduñako mendatea. Leku ederra da, goitik, bista oso ederra dituzulako eskualde ia osoarenak, ezta? Batetik, eta gero ere, bueno, delako mendate bat, bizikletan egiteko, askotan joaten gara edo Pirineotara, edo Alpetara, edo ez dakiz ere, baina hemen gure mendate hau, ez da oso luzea, baina bai badu olako mendate mitikoen kutsu hori, eta oso leku gogokoa dut, aspaldi ez dut igotzen, egunen batean noan. Ados, eta kultur espazio bat? A ber, ez dizuet pelota egingo, baina, bueno, espazio hau oso espazio ederra da, ez? Ez du zertan barkatu, ez du zertan eskualdekoa izan. Dale, bai. Begira, esango dizut, behar bada, bueno, esango izkizut bi ere bai, Bilbon, ez, asko joaten naizenak, eta bat da Arriaga Antzokia. Arriaga Antzokiaren programazioa desastre bada, baina uste dut potentziala handia daukan leku bat dela. Gainera, badelako antzoki bat ez daukana bakarrik, badauka Italia harrerako zera bat, ez? Espresio eszeniko bat, hau da, denok ezagutzen dugun aretoa, baina baditu beste leku batzuk inoiz egin izan dira oso gutxi aprobetxatzen dituzte. Beste leku horiek, eta bada zera leku oso interesgarri bat eta oso gutxi esploratua. Eta gero esango dizut ere bai, Bilbon bira da ere referente bat, ez euskal kulturarentzat, oso txart berriro ere diru laguntza, burokrazia, ez dakize, diru laguntza pila bat kendu dizkiete egun batetik bestera, berrantolatu behar izan da espazioa beste modu batera, da, eta ez dakizen mila, programazio super oparoa zeukaten, eta orain itota daudenak, eta da leku oso eder bat, eta oso referentea Bilbonez. Errezeta bat, ez sukaldatzeko edo jateko? Begira, esango dizut, niretzat Laudiorekin oso lotuta dagoen zerbait, eta da sukalkia. Niretzat oso lotua dagoena, garai batean ere, Zuziri Jaiak koordinakundean hor nengoenean ere bai, berpiztu genuen San Pedropeko jai horiek, ez? Eta jai hori ardazteko, sukalki lehiaketa edo antolatu genuen, pixkat, hasieran egun bakarra egin genuen, gero ja, bueno, en fin, ez? Eta hori ardazteko zera, ez? Eta orduan orain, bueno, nik sukalkia seitanarekin prestatzen dut, ez dute animaliarik jaten, baina seitanarekin oso gozoa dago, eta beraz, nahi duenak ere presta dezala, seitanarekin. Denbora gutxiago tardatzen da, eta berdin gozoa dago, eta jaten dudanean, prestatzen dudanean, beti gorarazten dit zera hori, eta hor egin genuen lana, eta bueno, polita da niretzat. Eta bukatzeko superbotere bat. Asko. Baina beti dago eztabaida polita hori ikusezina edo egan egiteko zera horren bi hoien artean beti dago eztabaida polita. Esango dizut beste bat, eta da super askar irakurtzeko boterea edukiriko nuke gertatu zaila, tipiko mesanotzeko liburu pila hori, bihurtu zait horren handia, bi direla, egin behar izan ditut bi zutabe, ez? Eta orduan, badaukat arazo bat, eta naiz eta zutabea azten ikusten dudan, hala ere, nire daukadan diru guztia gastatzen dut, edo antzerkia ikusteko sarreretan, edo liburuak erosten. Eta ez dut ikasten, oraindik badaukat hor pila bat irakurri gabe, eta hala ere, liburenda batean sartzen naiz, eta beti erosten ditut liburuak, ez? Eta orduan, arazoa, gustatuko litzaiake super askar irakurri eta ulertzea.
irakurri ahal izatea hori, oso gauza ederra litzateke. Ados, primeran. Ba, bueno, honekin bukatutzat ematen du gaurko saioa. Eskerrik asko ratutzo honengatik, egia esan, bueno, uste dute, ba, atera direla gauza interesgarri batzuk, ikusleak ere izango duela hausnartzeko eta pixkat pentsatzeko parada hori, eta hori, eskerrik asko Mikel etortzeagatik. Eskerrik asko zuei tartetxo hau eskaintzearren.